bi, bat, guazen parrandan! Pentekosteetan, Bergaran, San Juanetan, Arrasaten, Ferixa Nagusiko jaietan, Elgetan, San Martinetan, Aramaion eta San Pedroetan, Eskoriatzen ederki ibili gara, Parranda eta parranda, parrandan segiko dugu iritsi gara eta Antzolara. Ekitaldi ibiliko gara eta ekitaldi horietako protagonistekin izango gara. Kaixo, Atzaldeon. Bi urte pasata gero, ongi etorri plazara, hemen barruan gaudeno, dardara eta ikara, jende aurrera irten da, zinegotzion milara, hankagerrian mugituz, eskerretik eskumara, salto eta brinko eginez, gualegituko gara, pausoak asmatzen eta ailegatzen helmugara, pausoak asmatzen eta ailegatzen helmugara, barkatuko diguzue hori horrela ez bada. Jaietako beste protagonista handi baten bila ari gara, izan ere ontzak jaitxiera egiten du Antzuolako jaietan. Hemen badago bat, koloretsu eta prest dago udaletxe barruan jaietarako herriketarrekin batera festak ospatzeko, baina non egongo da gauerdian jaitxiera egingo duena ia bilatzen dugun. Goazen, entzunda daukagu kanpandorretik egiten duela jaitxiera. Agian hemen egongo da? Ontza? Hemen ez dago? Agian kanpandorrean goazen ia bilatzen dugun, antxe daukagu, ontza gauerdian jaitxiera egingo du eta herritarren zaindari izango da gaurtik Domekara bitartean. Parranda asteaz bat sabela bete dute Antzolarrek. Ongi dakite eta indarrak hartu behar direla jaiegun guztietan, parrandan eta festa giroan ibiltzeko. Eta ez hori bakarrik sabela betetzeaz gain, kantuan eta dantzan ere ibili dira. Kantu afaria egiten dute eta jaietako lehenengo egunean. Bueno, elegante bilusa iezuek hemen kuadrilla lagun artien maixan bueltan kantuan eitzeko. Bueno, kantuan gutxi. Gutxi hemen dekutzu ba eskuliburua ba. Eskerrak boni, bestela jai. Zidi Antzolan jaixa. Bai. Aurten bai. Gaina gaztiekin pentsaten. 2 urte pasata gero, honentzako zer sorpresa izango dan, honek txikiontzako. Horrentzako eta zeuindako, bai, hemen barriro lagun artien herriko plazan biltzeko aukeri aukidu zuen. Bai, baina gu aurretik bebilitza gara eta. Urtero torte zaiezu ikona jaira. Bai. Egun honetan urtero.
Zela doia urtengoa. Ondo. Zeintzuk etorri zaie hemen kantuan eitxera? Kantuanek itxera baino gezu etorrika, janta eran itxera. Hori behin inbida jaixetan, ospakizunak olaxe di, janda eran egin inbida. Hori da. Zein ja hemen kantu danetatik zeure gustokuena. Asko. Bai. Nik amene geixenak, zehitxik amene azaltzen dian kantuak, bueno. Betikoa di, ez da? Espalitzi izango liburuzka honen etxik, hasiko ginen dara, baina bukatu bat abez. Bueno, zui zaie kantua ipeko kuadriaik anima buena. Hemen dantzan, kantuan, gora bere ikusi zaitxu. Gustoa gabiz, bai. Bueno, hasi di antzolan jaixa. Bai, eta kantua fadisa oso edoga izaten da. Zuek urtero galtzen ez duzuen itzordua jaixak ospatzen dieneaz. Hori, bi urtetan ezin izen dugu, baina bai, gusto da. Horten bueltan da, hementxe kantu liburua hemen, mai gainen zabali daukutzue, kantuan dantzan nortu gertzo zaie zuek ona mai ingurura. Oso gusto da, bai. Zuk etorri zaie. Bueno, hemen lagun kuadrilla bat ikusten duzu, gusto da. Kantu pilotxo batekin hemen zabitze, eta zein da zure kantu gustokuena? Bueno, segun momentuaren arabera. Danak. Hemen euskal kantuak, tradizioak, kantuan eta dantzan hasi duzu zuek jaixak, olaxe bukatuko itxuzu ero, ze asmo daukutzu jaixetarako? Bai, Joselua nahiak eta larrain dantza eta danetik. Ekitaliz ekilaldi horte. Dantza zaliaga, bai. Bixamona gari. Pues, bixamonek. Ez da bixamonak, dantza batzukin, gorputzai azten duen da bixamona gari. Bai. Eixe esan da, musika asko, afaldu asko, eta edan gutxi, hindu. Edan gutxi? Bai, oso. Zarri xabe bustin bida, Hori bai, berbaitzeko bustin bida, baina bueno. Dandana afaldu ez zuen. Ez, baina, grabau, hogei pizkala du bakarrik, barrokoa dana jandu. Bueno, zeintxu bildu zaie zuek hemen maixan buelta. Kuadriakoak, Juan Carlos, Erkaiz, Andoni, Iotza, Enara, Aitor da Ibon. Baina jaixetako zapixan undokutzu eba. Nik ez daukat, ez hartzen. Bai, baina, bueno, beste urtetan moruan gerraren munduzko baina aurten ez tozko emun. Eta zein izen da kuadrillan afaixa preparatu dauena? Neu, nik. Zer preparatu duzu? Tortilla patatas, pasta batzuk, eta ardo pizkat. Horrei pezeu kintzezu. Bai, bueno, ez, horrek ez. Horrek andonik ekarritxu. Horrek. Bueno, urtero etorte zaie zuek kantua faira, zela hasi dituzu aurten antzolako jaixak. Ba, eharki hasia. Bero pizkat, baina eharki hasia. Hon giro darra dau, Bai, eharki, hon bai. Parranda ingo zuek kantuan da dantzan eina. Bueno, parranda ditxemu urrengo unean. Urrengo unean bixamona eta guzti parranda ondixo gota bixamona kentzeko eta aurrera. Ba, espero baiet, urrengo unean dauzku karrillera jateko eta bueno. Ba, geupe pango gara igual. Ba, etorri nago zuen, invitatu zaizte. Ja, kagarre gongo dira. Invitatu zaizte. Bueno, urtero etorte zaie zuek ona kantua paira. Bueno, azkeneko urtietan da gaur dudan, ondo irtetzen du, baina oso giro ona da. Zeintzuk etorri zaie ona? Ba, kuadrilia. Eta apaitxeko zerrekarri? Ba, ekarri dugu bokadilua eta gero gaineako la... Izan be, norberak berak ekarten dau, gure dauen apaixa. Hori da. Bakoitza gero bokadilua ekarri eta jan. Eta sekulako girua, ez da modu behi jaixak azteko, kantuan eta dantzan da lagun hartu. Egunik onena. Hemen kantu liburua, kantu pilotxo bat, zein zeure guztokua? Jo, pila bat, Salvadorren eriotza, eta, bueno, eta hau ere, bai, aspaldikoa da, gure zazoekua da. Nola da? Trapuzarra! Horre bai bili. Ya está, bukatu da. Hala, bukatu. Atera, trapua saltzera, nik erosten ditu. Modu honian, sardian braka, kuartuan abarka, taburnizarra, txamponia.
Kuadrilla, elegante zabize, olaxe segi kantuan dantzan da gozatu jaixekin, Zueke bai, bale. A ber, ze abestia gustatu biozu zuek abesteko? Guk ez, erok. Zuek zein gustatuko jatzuen abestia ber hori dan, apustu hain? Ez, hau ez nahi nik, Whisky botila bat zea dago. Nik ez nahi, ez berdin jat. Baina zein gure zuze kantu Baina guztak? ez dakit. Berdin jat. Ez jat inporta. Zein dana dio politxak. Batzuk ezautzen dut, beste batzuk ez dakit. Bueno, hemen lagun artean etorri zaia faira. Bai. Urtero etorte zaia zuek ona kantua faira. Bai, baina azken urtetan ez. Aurten baina gogotxu etor zaie. Plazia herritxarrez bete da, sabela ondo bete, zerrekarri duzu zuek afaltzeko. Lagunen artean, tortillea. Zeu egin jako. Tortillea eta guacamolia. Bokadillo asko eta ikusi duguk, Guk ez, guk platera. Platera eta... Etxean injakoa, lana injakoa. Hombre, bueno, erreblea. Eta zeintzuk bildu zai hemen? Parrilla. Lagun talia. Urteroko itxuria dukutzu dezuek etortian? Zorionak, Hau bakitzu. Ez, baina hau dena da. Zeure urtiak zizengo? Kazio. Ditu hau? Zein da? Prepauta da, estarri xaguz eta kantuan. Zeinena da, ez gaintera, bat ematen eguna eta ez gaintera. Ez dakigu. Zeinen eguna da. Igual inona bez. Nik uste bat ematena bada. Bat ematena bai. Baina ez dakit. Ba, bestukutzau gupe zoriona? Zamez, zer? Bestukutzau gupe zoriona? Ez, beak, nik ja, ez dakit zeinik konta jaten. Kantua topau gurantza. Zorionak, zer? Bueno, guk hemendik gaurko gunez urtiak bete dituzten horrei danai, txalo bat eta zorionak. Patxa hondi bat danoi. Osondo, gorantzuela? Bai, gorantzuela. Gorantzuelako jaixa? Bai. Hau pasu. Bai. Ta zuek be bai. Oso. Zer moduzko hamburguesak prestatzen dituzue, finak zarete zuek kosinatzen, hamburguesa honak prestatzen dituzue, adi antzolako kuadrillak gastronomia lehiaketan, hainbat errez eta ezberdin erabili dituzte eta hamburguesa onena nork egingo. Kuadrilla, zer modu zabiltzate? Earki. Zuek ondo, hemen ikusten du ja hamburguesa prestatzen azken ukituak ematen ari zaretela, ezta? Bai. Bueno, zuek izena eman duzue lehiaketan parte hartzeko, nola prestatu duzue zuek hamburguesa, zein errezeta izango da epaimahaiari aurkeztuko diezuena? Bueno, jarri biu letxugia eta tomatea, gero hamburguesia eta gero bukaeran jarri jau gaztaiakin toke espezial bat. Toke espeziala, horixe izango da zuen sekretua zuen hamburguesa onena izateko, hor zertarako da? Ba, gaztaia hementxe sartuko eta gero, ja hogisa eta dana jartu nian gaztaia urtuta sartu ino. Hemen ikusten dut hamburguesak egiten ari zaretela, zenbat hamburguesa egin dituzue zuek aurrez? A ber, inditxugu. Aurpegi horrez errezan nahi du, bai, etzala ez? Bai. Aholkurik eskatu diezu etxekoi eta lagunei hamburguesa hauek prestatzerako orduan? Pixat. Eta hemen gazta, birrintzen zabiltzate, berotzen? Gazta saltza bat inbiu, eta hori, derretu inbidala.
Gazta saltza, hau izango da zuen sekretu hamburguesa honena izateko. Bueno, eta beste gauza batzuk. Eta beste gauza batzuk, kontatu guri zein osagai ekarri dituzuen da nola prestatuko duzuen zuek hamburguesa? Adibidez, hamburguesan induna da espeziak bota hau, gero hogei mamina bebai esniakin, eta gero kipula potxaua bebai. Bueno, espeziak ekarri dituzue, zuek detaile asko kontuan izan dituzue. Ez dakidana da, errezeta hau nondik hartu duzuen, Arginano bezalako sukaldariari hartu begi bat bota eta berea den, edo zuena zorkuntza propiokoa? Internetetik eta gero gu junga gaitzen gauzak gutxo gora bera. Gurasoen laguntza eta aholkua izan duzu orduan, ezta? Bai. Galdetzen bebai, dendetatik eta erosita gero, igual galdetu itxezazkoen zen biozu edo, eta igual bai deiak emuzazkoen. Eta dendakoak eta bertako herritarreko komertzioak zein aholku eman dizkizuete gaurkoan? Adibidez, karrintzeixakoak, mamina jartzia esan zazkoen ondo gaitxuko zala, kremosua bat haulan, eta hori oso negongo zala. Zutan badaukazu zerbait zartagi horretan, zer ari zarete frijitzen? Ontxe irugiarra. Irugiarra jarriko diozuelako zuek ere hamburguesari, ezta? Bai. Nola prestatuko duzue? Botaku tomatia eta letxugia, gero gainean irugiarra, gaztaia eta aragisa. Ogia mostea ere ikusten dugu arte badela, ezta? Zer modu izan? Ondo. Zenbat ogi zabaldu dituzuzuk etxean gaurkoan, ebagi hori honena izan dadi? Ez dakit, albez. Itxura ona badauka behintzat, ezta? Zer moduz doa irugiarra? Bastante ondo. Ez da erreko, ezta? Keba, kontrola. Eta zuen sekretua zein da gaurkoan hamburguesa honena izan dadin? Ez da, sekretuik ez dauko egin. Kontatu nola prestatuko duzuen zuek hamburguesa? Bideiak ez dauko, baina... Bideiarik ez? Esango dizuet gauza bat inork ez gaituela entzuten orain. Egon garen gastronomia lehiaketa guztietan jaietan, ideiarik ez daukaten guztiek irabazi dute. Gube irabazi diun guztia. Dut beste gauza bat, mairik mai gabiltza gu hortxe kuskusean eta orain arte ez ditugu patatak ikusi. Beti ohikoa da hamburguesak patatarekin. Ingu, baina demori ikusitza. Puntu estra bada hori. Itxuta... Arazo izan dituzue zuek gaurkoan hamburguesa hau prestatzeko. Erakutsi bilur gabe hemen etxan. Ai ama. Sua hartuko ete du maiak. Zuek hamburguesa irugiarra nola prestatuko duzue gaurkoan? Ondi ez dakigu, hemen gabitz, urtatzen dana. Bikote bioke etorri zarete, zuek, ezta? Lehiaketa honetara. Nor sukaldari, nor pintxe, biok sukaldari zarete, bio pintxe? Biok sukaldari. Biok sukaldari? Bai. Eta nori begiratu diozu errezetan ondik hartu duzu gaurkoan hau prestatzeko ideia? Inundik. Etxean galdetu gauza batzuk zela egin, da gero ja bestiago. Hamburguesa asko jaten dituzuen kuadria edo bikotea zarete zuen? Orain arte beste maietan piperrik ez dugu ikusi. Guriako biak ertengo dira orduan. Oso ondo, hori da lehiaketa honetako espiritua. Aholku eta guzti pasatzen diren guztiek ematen dizuete zuei hemen. Hombre, biharra aukuta. Biharra daukazue? Nik ere emango izuet bat, kontuz. Julia, eske, erre inda. Ez orain dik ez da erre, baina zutan jarraiten baldin moduzuek gehiago erreko zaizu, Kendu igual, Bale, igual, bai. Irugiarra, arrautza frijitua eta gazta. Arrautza jarriko duzue, patata bat ere hor badaukazue bai da ez? Bai, denbora ez. Denbora ez? Zenba denbora daukazue? Ordu erdi. Hortxe kanpaiak entzun ditugu, atzera kontaketa hasi da, Bai. Kuadrilla 6 ari dira hemen, emaiaren bueltan hamburguesa prestatzen, horietako bat zu ez zarete. Nola ikusi dituzue zuek aurkariak? Bueno, batzuin maixe erre jaku eta ez dakit. Otorenak izia kontatu? Ez jaku pasar. Hori ez, eta zer da pasa zaizuena zuen? Kipulia erretzen daula. Irukote, hementxe utziko zaituztegu, kipula erre eta erregabe sekulako giroa dago, hamburguesa lehiaketa honetan, hori bai, zen kuadriak egingo duen honena, ondo pasatzea bai, baina seguru, sabela betetzeko lain, zuek ere hamburguesa prestatuko duzuela, ezta? Bai. Kantuan ibili gara, baita dantzan ere eta hamburguesarekin bokadutxo bat hartzeko eta artetxoare hartu dugu orain, hamburguesa hori jeisteko eta parrandan segitzeko saltoka eta jolasean egingo dugu herriko gaztetxoenekin, puzgarrietan eta hainbat jolasetan.
Goizeko argizbiek esnatuta, aukera berri batek pausatuta, zertan ari gara, zertarako, egunero altxatzen, norentzako, ta erortzen bagara goizero, esnatu behar gara gauero. Atzean dagoen hau, sekula ikusi gabe behintzanik, zer da? Dago bai joku bat, dauzkatzu bola batzuk, eta jo biozu txerriei, eta pertsonak izango zian txerriak. Orduan, horrelako bideo joku batetik ero hartu da, eta errealitate bihurtu jolas hori? Bai. Nola ari zara hemen zure herriko lagunak kideak ikusten, asmatzen dute bertan dagoen herritarrari ematen diote? Bueno, gutxitan, ze ez da zorreza. Gaur kuadrien eguna Antzolako jaietan, lagunekin ospatuko duzu, Alkandora ere, dotore jantzi duzu. Nerean tankerakoa ero hobea, Bai. Nola ospatuko duzu kuadrien eguna? Atzo adibidez, ontzaba jauzanean, dano batea ibili ginen, eta akalian afaltzen, eta... Bueno, puzgarri ezberdinak daude ezakit zuentzako gustokoena zein den? Hau, lagunekin irtze zalako eta rivaldiadia olako. Oinemen atzean hauek, jokaldia egiten ari direla, zer moduz ikusi dituzu, noren aldeko apustua, nor gol gehiago? Bisa txarrak. Biak txarrak, zuek faltazarete orduan hor jolasean honenak izateko, ez? Oingoz ez du probau izebe, porque ontsa etorri baina hau nik uste dut. Hau, atzeko hau, zirkuituan ibiliko zarete zuek ere bai? Bai, guai. Ziztu bizian zuek izango zarete bizkorrena? Bai. Seguru? Azelera gailua zapalduko duzue fuerte, baina freno ere bai, ala? Bai. Ziztu bizian Antolako kaletatik Barrena Bergaraino joango zarete? Ziztu bizian. Indartxu, abiadura gustoko daukazue? Bai. Bueno, abiadura ere, neurrian beti, jolasean bada ere, ondo pasatu, gozatu puzgarrietan eta gaurko Antzuelako jaietan kuadrien egunean. Eskerrik asko. Jolaserako prest zaudete Antzuelako kuadrilen egunean, herriko jaietan Zurrategi plazan kuadrilen arteko jokoen lehia. Nor izango ote da aurtengoan garaile? Bueno, bikote, kuadrilen arteko lehia hementxe ari zarete egiten, proba ezberdinak egiten, zer modu zabiltzate? Oso ondo, oso. Bai, oso gustora eta eharki pasatzen gabit. Eharki pasatzen, zein proba egin behar izan dituzue? Lehenengo indu erruberiana, bat errubera gainean jarritxa eta bestan dut tiraka berai jun eta etorri behar izan ga. Eta gerokoa... Eta boligrafo hor sartzen saiatzea botika barruan, eta, beste asko. Bueno, jokola berezi xamarrak ez, ohikoak ez direnak hemen Antzuelako jaietan, ibilizarete egiten, zein izan da zuentzako onena, edo sailena, edo errezena, edo? Nereta sailena izen da sokiakin eruan biozula pertsonat, zati pixua onbizia eta askarrin bizian gauzak eta... Tramparik egin duzu? Guk, gutxi. Baina baten bat zer egin duzu, orain inork ez gaituela entzuten? Tira itxerakuan errubera eta ez du pasau inbizan distantzia, baina hori trampa txiki. Baina bestiak baitxe egiten dabe trampa. Bestiak ere egiten dute, aipatu dituzue besteak nolakoak dira gainerako aurkariak, gainerako kuadriakoak? Trampa asko egiten dabe, asko. Zertzuk adibidez? Adibidez, skatean jun beharrean korrika, eta... Sokiakin lurra ikutze zeben askotan eta esoten esaten ezebe eta jarraitzu itxe zeben.
Bueno, kuadrilla, ze moduz doaz jokoa? Ondo. Zer dipatxetan zabiltzate, baina gogotxu hainbat joko egiten eta antzolako beste kuadrillen aurkazta. Bai, Ondo ez doa lehia, gogorra da? Bastante gogorra, bai. Joan dira, orain arte egin dituzuen jolasak eta probak. Bueno, batzu... Erdi purdi. Bai. Gehiagi internatu gaurko jolas hauetarako ala? Ez du asko preparau ez da. Izabit. Bai. Horre gainerako alboko kuadriakoak eta esan digute trampa ugari egin dituzuela. Keba. Seguru? Irribarre. Ez du. Hemen kamara eta ikusentzuleen aurrean aitortzerik nahi tramparen bat egin duzuen edo? Keba, ez du. Eta gu grabatuta badauzkagu zuen trampak? Ba, ez ditxu egin trampaik. Zindagizut, grabatuta dugula den. Bai. Bueno, bikote, zeuek ere kuadriakoak animazu zarete, kuadrien arteko lehia joko hauetara zer modu zibili zarete? Ondo, saiatu ga. Irribarretxu zaudete, ongi joan den seinale. Bai, gure ustez irabazi du. Trampa indazkue. Animatzen hori bai, trampa ugari ikusi ditugu, zuek egin dituzue? Guke ba. Zintzoenak izan zarete. Superforma. Proba ibili zarete, zein proba izan da zuen gustokoena, sailena, erresena? Irabazi duna. Izan da irabazi duzuena, bakarraian irabazi duzu. Ez, pare bat. Hau, azkenengoa. Aurten jokuak ezberdinagoak izan dira beste urte batzuetan, baino ez dakit beste urte batzuetan parte hartu izan duzuen zuen jokuetan, ez, aurten bai, nola? Bai, aurreko urtetan gehiago igual uranak eta hola, oin? Joan, ura eskertukoz. Mini bat. Gaur ura ondo dorgazen bai. Mini bat, prestatuta zaudete zuek ere Karibea konkistatzen joateko? Ez. Ni jai batzutako jokuak egin behar. Bai, saiatuko. Hor sartu. Oso ondo. Karia nolakoa? Oso ondo. Txarra dia danak. Txarrak, trampas egin dituztea? Bai, batzuk bai, Zuek egin dituzuetena? Ja, guk zetakin ditugu trampas. Zuek garaile izango zarete hor. Bai.
jaietako ekitaldi garrantzitsuenak hartu ditu Antzuolako kaleak. Antzuolako alardean aurten 180 herritar inguruko parte hartu dute. Danak eskumara! Eta guztiz noble eta guztiz leial aitortzen da herri honetako armarrixa gogoz eta bihotzez ospatzen gula Antzuolarrok urte hurren hau. Lander, aurten bai, alardeak, Antzuolako alardeak bete ditu, entzun dira burrunbautsak baita kainoiak sutu ere hemen Antzuolako jaietan. Hala da, bai, hala da, 2 urteren ondoren, 3 urteren ondoren, hemen berriz plazia bete du jendez, da posik, benetan. Azkenengo 2 urteetan ere, egon dira, ez? Ekitaldi txiki batzuk egin dira, kainoi osutu dira, baina urten indartsu itzuli da, eta gainera egonda berezitasunik edo sorpresarik hemen ikustera gerturatu diren herritarrentzako ere bai. Bai, hala da, aurten 2 omenaldi eukitzu, bat Gorka Garitanoi, oin 2 urte junjakun, gure aldetik, eta lan asko indakua da, eta eskertzeko moduan, omenaldi txiki bat, eta gero Juan Carlos, Mairu errege urten jakuna 2009-txik, da, esan dozkula bidabela, olatzia nahi dabela, eta, indako lanatik, sekulako lana izendata, ez da erresa, hor saldi gainean ibili eta pintau eta dana itxia, eta, eskertza moduan, omenalditxo horrek. Omenaldiak zeu ere zaldi gainean ibilizara emanaldian zehar, azkenean, historio kontaketa edo transmisio honetan, kultura transmisio honetan ere zeu parte zara antzeslan honetan, ze moduz bizi izan duzu gaurkoan, urduritasun horiek emozioa nola bizi izan duzu hemen? Egitea esan dana, emozioz, 2 urteen ondoren berriz inalizan txalako, eta oso urduri baitxa, 2 urte ondoren baitxa, jendiak lehenengo zela erantzungo zeban, eta behin ikusitxakuan dana ondo zoiarrela, tranquilo beharra hartuta, eta behintzat lanak inda. Ondo gaizki jendiak esan biko hau. Zuretzako ere, imaginatzen dut, berezi izan dela. Bai, azkenian, bai, ez? Pertsona bat falta denean nola, beti izaten da pixkat berezi xoa, baina, induta ondo. Herritarrak gogoan izan dute, momentu hunkigarria zuentzako eta emozionantea, ez da etxekoentzako. Hori da, bai, etxekoentzako beti izaten da, baina politxe izaten da baixa herria hola akordatzea, ez? Hori da. Eskerrik asko, gozatu jaiekin, parranda eginda, eta gora Antzuolako alardea. Oso ondo, gora, venga. Lehenengo eta bain noken kezka handi bat, eta zan estarrixa eta estula. Eta estarrixa igartzen da ja oin bukaerarako nahiko ikututa daukatela, baina, aguantau dau eta bastante, eta estula besta sartu, eta, gaurko kezka hundixetenetako bat hori neukan. Egisa esan, bestela nahiko tranquil netorren, baitxa gertau bat ensaio bakarrakin etorri naizela, ze asteko ensaiora sukarrakin eguan eta nintzen etorri, eta izen da, abertze irtetzezan, egisa da 2 urtetako geldialdixa eta gero, dano geunkala ez, insertu duen repunto hori zela irtengo zela, baina, importantien netako ondo irten da, arrankatzia da, eta hemendikan aurrera berriz behindartxu jarraitzia. Antzuolako herriarentzako alardea oso garrantzitsua izango da. Bai, bada. Egisa da, batzuk gehixo sentitzen dabela, modu batea, beste batea, baina nik uste dut modu batea edo bestea ikusten daenak, igual dau taberna izkinean behira daenak, baina nik uste dut ez balitze hongo alardia jaixetan, danok faltan botako ginoan gauza bat izango zala. Hasi que bai, nik uste dut herriko eta herrixandako gauza badala eta mantentzen saiatu bigana. Aierratik etorri zarete Antzuolako jaietara bertara, zuen lagun diren herritarrengana eta gainera Antzuolako alardea bertako jaietako ekitaldi parte hartzaileaz gozatzeko aukera izan duzu, Bai, bazuen 3 urte Antzuolako gaiik etzela izan, aierrako gaiak izan ez ziren bezala, eta beraz, bazuen 3 urte alardea etzela gertatu, eta gu paradaz baliatu gira, unen ikusterat etortzeko.
Etorri zarete, zer moduz bizitzan ari zarete zuek hemen Antzolako jai hauek edo alarde hau ez, bertan bizi lagun dituzuen bertako herritarrek. Guri plazer egiten duena da ikustea herri guztia batua, holako ikusgarri batetan parte hartzeko, adin guztietakoak, gazteak, musikari, atabalari, zaldun, denetarik, eta hori gauza edera da, herri guztia batzen da, eta proiektu berean parte hartzea hori... Badu indarra. Bai, uste dut bai. Eta hori beharrezkoa, eta nik kanpotik ikusiz konturatu naiz gazte guztiek denek segitzen dutela, eta uste dut alardeak baduela geroa bai. Juan Carlos, aurtengoan ere bai, eginda Antzolako alardea, ozen entzun dira burrunbak kainoian esutzea hemen Antzolan, zeu urte askoan, ibili zara alardean, segiko duzu, baina zuretzako aurtengoa berezia. Bai, aurten oso berezia da, mailuaren buruzagi papel hori ja lagatzen dut, eta bueno, hemendik aurrera jarraitzuko naiz, beste papel edo fusilero, edo kainenero, edo tokatzen dena. Izan ere urte askoan ibili zara zu alardea. Bai, ni alardia berritxu eta gero 2009, orduan hasi nintzen, eta orain arte. Eta izan da, kiston gozada bada, kiston plazerra, baina, pentsatzen du ja, hori ja, papel hori ja da, netako da lagatzia, eta gaztei edo, itxeko papela. Gora Antzola, gora alardia. Gorka, kuadernoarekin ikusten zaitugu, hori bai, Zapia jaietakoa lepoan sartuta, gaurkoan zuek Antzolara gerturatu zarete, eta ohikoa ez den gauza bat egin duzue, marraskiz josi duzue, Antzolan gaurkoan bizi izan duzuena, ekitaldi. Bai, gaur izan dugu Euskal Herria Scroll taldearen deialdi bat hemen Antzolan, eta orduan gara hemendik egunean zehar, eta bizkate giroa, ekintzak, herria, jendea bizkata harrapatzen gure kuadernoetan. Izan ere egin duzuena izan da bertan jai giroan murgildu zarete herritarrekin batera, eta zuzenean bertan herritarrek gozatu dituzten ekitaldiak, zuek zuzenean une horretan bertan marrastu egin dituzue. Bai, alaxe da gure jarduera, eta gero gertatzen dena da, gure artean oso estilo anitzak daudela, teknika ezberdinak, eta orduan oso irudi ezberdinak eta erakargarriak aldi berean. Hemen esku artean badituzu batzuk ez dakiguna da, zein teknika erabili dituzun, zein une edo jaso dituzun, edo zein ekitaldietan barrena ibili zaren hori jasotzeko. Gu goizetik, ni heldu naizenetik Artzentalesetik, etorri naizela Artzentalesetik, hor jendea, kafea hartzen nuen bitartean, hemen pizkat kokatzen, herrian, ezagutzen eta norbaitekin hitz egiten, marraskilariren batekin niretzat ez ezaguna dena pizkat ezagutzen, eta gero jendearekin elkarera egiten, bai, adibidez nire kasuan, musika banda, ezberrerako musika banda jotzen zuen bitartean, eta hor publikoa sartzen nire marraskietan, eta jendearen harridurarekin batzuetan, eta jendearekin hitz egiten, askotan oso laudorio politak entzuten, eta gero luzatu gara hemendik Antigua inguruan bazkaldu dugu, eta orduan hor paisaia hori islatu dugu, bakoitzak hori beti bezala ahal duen moduan, nahi duen moduan, ze azken finean hau ez da lehiaketa bat, baizik eta parte hartzeko ekitaldi bat. Bakoitza bere neurrian, bere mailan, eta holan guztiok ikasten dugu batera. Eta zuek beste modu baten bizi izan dituzu Antzuelako jaiak, sormena landuz, herritarrekin batera ekitaldi, baina marraskiak egiten. Bai, azken finean, honi askotan artelana baino gehiago deitzen diogu kronika grafikoa. Bada, zuek egiten duzuen moduan, jaiak kontatzeko beste modu bat, Antzuelak egun berezi honetan proposatzen duena, nola jaso gure irudiekin, gure trebeziekin, akatzekin, eta hori da gure asmoa. Eskerrik asko, segi gozatzen Antzuelako jaiekin, oraindik badago non gozatu eta gaurtik bihar bitartean, eta segi, ondo, eskerrik asko. Bai, ematen du badela oso lekua proposa gozatzeko. Eskerrik asko, zuei. Zer egiten duzu hor aurkian jarrita geldirik, altxa,
kantuan eginez elektrotxangarekin egiten dugulako antzolarrekin batera parrandan aurrera.
dut moztuko bizarra taldeak antolatuta bazkaria egin dute Antzuolako jaien azkenengo egunean ohitura den moduan aurten bero dago, baina urtero moduan Elizazpiko Arkupian bildu dira bazkal ostean inguma taldearen musika doinuek girotu dute. Giro ederrian bildu zai hemen Antzuolako jaixetako azkeneko egunean, ez dut moztuko bizarrak taldeak, beti antolatzen dugu Bazkaixa, eta hemen txaloka daukutzu inguruan lagun pilo. Niretako da urte askuan, lehenengo aldiz, oindala 2 urte erten nuen espetxetik, eta posgarrik zela, olako kuadrillaekin hemen ospatzea edo elkartasun baten bazkari bat egitea. Oso unkigarri zen niretako. Oso pozik genago hemen. Oindala urte pilo bat eta gero, zeuretzako hemen herrixan bizitzen duzun jaixak izango dira barriro. Bueltan, pandemia dela eta besti ospatu, batzundako bueltan, baina zeuretako be bueltan. Bai, espetxetik erten nuen, pandemia hasi zana edo, konfinamentu hasi zanean, eta 2 urte hau izan dira, ez dakit, egia da, ohitutan egoela, entzierroa. Baina, una etorri, eta, etxean egon beharra, beldurra, jentearen beldurrak, eta hori dana. Baina poliki, banoa, hemen moldatzen, eta, hogeita 5 urte ondoren, 23 inditut espetxean, baina, jentea ezagutu ez, atzera, jentea ezagutzen hasi beharra, ohiturak, erritmoak, eta, baina 2 urte hauek joan dira, niretako, bizkor, joan dira hola ziztu bizian. Eta nago oso pozik, honetan. Pozik, lagun artean hemen urtero bildu izan dira jaien azken egunean, aurten ere bai, zeu bertan giroa kantuan egiteko, dantzan egiteko, euskal kantuekin denekin, lagun artean, ez dago modu berik, Antzuolako jaiak agurtzeko. Ez, da gainera, disfrutatu dut pila bat jai hauetan, beste giro bat, gauzak aldatu egiten dira urteak joaten dian egin, gauzak aldatu egin dira, baina oso giro jatorra sumatu dut, eta da gozagarria, jaietan. Adibidez, lehen egitezan, modo gerra, alardea egitezan, aldatuta dago, eta jentea plazan bilduta, jente pila bat, da oso ondo. Era handia, baina egia esan tokia da lujo bat. Elizazpi hau da fresko mantentzen da, herri handiekin, eta egia esan den eguna eta egiten duen berua kontutan hartuta, hemen lan egitea da gozada bat, egia esan gozada bat, izan gara kexatu. Ikusten dugu hemen, pailera handia daukazuela, gutxi falta da errepikatzea nahi duenak oraindik badauka aukera zenbat, lagunentzako edo prestatu duzu paila edo zein osagaiekin edo? Gaur 60-rentzat, eta nabari da jaietako azkeneko eguna dela, jendea ez dago apetitoa eta jateko gogoa, lehenengo eguna izan balitz bezala, ez? Eta aurki sobratuko da Bizkat fuentetan, atera dutugun fuentetan, razioanek handia ziren eta sobratuko da. Bazkaixa, urtero etortzen zaie gainean zeuek, Antzuolarrek bai, baina Monrautarra be bertan? Bai, kuadrillako jente batzuk etortzen gara, azkenengo 2 urteetan ez gara etorri, badakizu zakatik, eta urten, animo handiekin etorri gara, barriro abisa duzko nien hemen gure laguna Mikeltxo dana, gustora etorri gara, oso gustora. Kuadrillan, zemoz fan da urten guan Bazkaixa? Bazkaixa, urte batzuetan baino jente gutxiago igual etorri da, eta baina giro ona honean, eta... Lagun artien kontu kontari ibili, eta... Betiko kontuak, hemen bat ez dakit dunkua ibili dela eta bestien da, badanok hemen lehenko gauzak ateratzen gainera, baina sekretu bat dira, Orduan hemen aurrian ezin jo esan horrek poltsikoan gorretekoa dira. Hortxe irribarria zaguan, posik zabiltze, gero kantuan eta dantzan eitzeko aukeria egongo da, kantun batzuk ere ingo itxezue ba. Lehen, ez dakit, beste batzuk egon zienien, Angie Dualde eta hola, kantatu gero, ez dakit zeintzu diren gaurko... Horten geupe aurrera okotzu hau, kantuan eitzeko aukeria egongo dela, Bai,
Bueno, Igual holtza gainera mikrofonu hartu eta bertan kantuan eitzeko guarrian. Aukera badau. Inbier bada ingo da. Ni prest dago. Dantza egiteko gogotsu zaudete, izan ere Antzuolako jaiak larrain dantza eginez, boro biltzen dituzte eta iritsi da parranda eta parranda ibili eta gero aurtengo jaiak agurtzeko ordua, baina aurretik herriko plazan ohitura eta tradizioa den larrain dantza egingo dugu. Bai, ongi entzun duzue, egingo dugu. Neuk ere egingo dut eta zuek nirekin egingo duzue. 1, 2, 3, goazen! Antzuolako jaian azkenengo txanpan borobiltzeko urteroko ohitura, tradizioa, larrain dantza egin duzue plaza. Bai, halaxe egin du. Bero alantoki baina, bai. Bueno, zeuek hasiera ematen diozue, zeuek izate zarete, lehenengo bikotea behintzat, ez? Martxan jartzen, atzetik etortzen dira herritar guztiak, nola joan da urtengoa? Bueno, zarrenaga, urte gexengo jatzenak, eta batema lehenengo jumida, eta normalian gori tokatzeak du. Zarrenak, baina indartsuenak, ze utxik egin gabe urtero hortxe ibiltzen zarete, herritarrak animatu eta plaza dantzaz betetzen. Bai, halaxe. Saiatu bentetik ega, eta bueno. Tradizioa da, polita da ohitura hauek mantentzea, zapia ere jaietakoa eskuan hartuta, bikoteka, edonork egiteko dantza da herrikoia. Bai. Gertatzen da, pixka komplikatua dela, eta parejak eta topatziatak ez da gehiago kostatzen da, baina, bueno, jentek dakixen alendik eta jarraitzen da, eta, bueno, mutiko batuk bezartzen dira, eta, bueno, poliki. Bueno, zeu ere ibili zara, berarekin batera dantzan, ze muskoa izan da aurtengoa ondo, gozatu duzue? Bueno, nik uste gogo sartu dela, urte pare bat jai barik egonga, eta gogotxu. Gogotxu egoten dira une honen zain, hemen entzun ditugu gaztetxoak nik egin nahi dut, lagunduko diazu ez nik aurten ez dut egingo, atxeden hartuko dut bestea, bikotea bilatzea batzutan ez da erreza izango. Bueno, azkenean nahi dundanak egin lehike, bikote bat topau, berdin da, zein eta gori, animuak hartu eta benga. Lehenengo aldiz izan da urten. Lehenengo aldia eta zen moduzko esperientzia izan da? Bueno, ondo, ez du oso ondoin, baina bastante ondo. Ez duzu nahikoa entxegatu edo? Bueno, hola, ondo ditzeko ez. Bueno, izan ere ez dago zertan dantzaria izan behar, ez? Edo dantza taldeko kide izan behar, edo nork egin dezaken dantza bada. Hori da, bakoitzak nahi badauin dantzia itxeko eta ez dago beharrik azkenian. Zuek egin duzu aurten, herritar gutxitxoago animatu dira sekulako berua egiten duelako eta hori ere zaindu egin behar da, ezta? Bai. Bueno, zeu animatu zara? Ni bai, ni beti. Bikotearen animatu zara, nola egiten da larrain dantza zapiakin eskuan, kontatu pixka bat? Hasieran mutilak, da alde baten eska eta mutiak eramatea painelua, eta gero neskai pasatzen jau, baina batzutan eskuan eta estatzutan gerrixan hola. Zuk aurten lehenengo aldia izan da dantza egin duzuna? Birugarren aldixa. Birugarren aldixa. Eta beti, berdin sentsazio igualekin egiten duzu dantza, urtetik urtera ezberdina edo? Berdin. Azken 2 urtetan egin gabe, entrenu falta igarri da? Piskat. Pixka bat.
Ez dakizuei, baina niri bixamon apur bat bidean badatorkit, beraz Antzuolako jaiak agurtu egin beharko ditugu eta atxeden hartu beharko dugu. Primeran pasatu dugu Antzuolarekin batera gogotsu etorri dira eta bero joan dira Antzuolako jaiak, baina ederki pasatu dugu, espero dugu zuek ere gurekin, sekulako festa bota izana. Atxeden hartu, Laizzer itzuliko gara eta parranda eta festa gehiagorekin. Bitartean, ondo izan!